Tolosako udalak parte hartze prozesu baten bitartez, gazte lokalei buruzko bizikidetza araudio bat osatu du. Araudi honekin aurrerantzean gazte lokalen fenomenoaren inguruan egon daitezken gatazkei irtenbidea eman nahi zaie. Hala, esan, dokumentua hainbat alderdiren adostasunarekin osatua izan zela. Alde batetik, gazte lokaletako erabiltzaiekin, adin txikiko kasuan beraien gurasoekin, bizilagunekin eta lokalen jabeekin. Bizikidetza araudia urriaren 29ko osoko bilkuran onartua izan zen. Ondoren, azaroak 7an argitaratu zen Gipuzkoako aldizkari ofizialean. Eta orain, 30 egun naturaletan publikoarentzat eskuragarri egongo da, beraz, oraindik behin-behinikoa da ordenantza. Behin, epe hori igarota, abenduaren 7an alegia sartuko da indarrean. Eta ordutik aurrera, beste hilabete epean, hau da, urtarrilak 7 arte, lokaletako kidek beraien lokala erregistratu beharko dute. Horretarako, irubebikoitza telesebat.net gazte lokalak linkean duten erregistro horria bete eta kulturetxean entergatu beharko dute, edota udaletxearen sarrerako udate zerbitzuan. Maiatzean jarri zen martxan parte hartze prozesu hau, eta horretarako udal ordezkariak lokalez lokal joan ziren gaztei gonbitea luzatzeko. Horrez gain, lokalak zeuden etxabetan bandoak zabaldu ziren bizilagun eta gurasoen parte hartzea bermatzeko. Lehen bi fasetan ateratako ondorio nagusiak hauek izan zian. Elkarbizitza irizpideak adostu zian, gazteen lokaletarako azpiegitura baldintzak zehaztu zian, araudiak bildu beharreko gaiak eta proposamenak, aurrera begirako prozedura eta lokalen arteko harremanak eta saretzea. Lehenik eta behin, argiaren egoera, argindarraren egoera instalazioa egoera honen egon beharko du. Orduan eduki beharko dugu instalatzailearen instalazio ziurtagiria eta industriako buletina. Gero, ura derrigorrezko izango da hartune bat izatea eta kontagailu bat izatea gutxienez. Komuna ere izan beharko dute lokal hauek. Suitzalgailua ABC motatakoa izan beharko du. Larrialdietako argiak ere eduki beharko ditu. Aforoaren edukieraren seinalitika ere eduki beharko du atean ezarrita. Ateak 80 zentimetrotako zabalera eduki beharko du gutxienez. Gero, lokalek segurtasun eta irisgarritasun neurriak ziurtatzeko kalerako zuzeneko sarbidea egokitua izan beharko dute. Botikina eduki beharko dute, hau gazteen esku joan beharko du. Berogailuak ere elektrikoak izan beharko dute eta hauek ere gazteen esku gazteen kontu joan beharko dute. Eta gero azkenik, lokalak aireztatuak egon beharko dute eta horretarako, aireztatzeko dauden leiho eta ate guztien azalera, gutxienez, lokalaren azalera erabilgarriaren bat 20 izan beharko du. Ordutegia erregulatuko da, ez da irtera eta irtera, sarrera eta irtera ordutegia erregulatuko, baizik eta zarata ordutegia erregulatuko da. Orduan, dezibelioen bidez, egunez dezibelio batzuk hartuko dira eredu bezala, arratsaldez beste batzuk eta gauez beste batzuk. Orduan, zaratagatik salaketan bat egongo balitz, bizilagunak udaltzaingora deitu ahal izango luke, eta udaltzaingoak beharrezko neurketak egingo lituzke.